Egunon gaur etxekidetzaren informazioa emango dizuegu. Dugu gustuko. Pedro Miguel Etxenike Nafarroan jaio zen 1980an. Euskal zientzialaria. Nafarroko unibertsitatean lizentziatu zen. Fisikan eta ingeleseko printzesa jaso zuen. Ikerketa zientifikoa eta teknikoa. Horrez gain fisikan doktorea da Cambridgeko unibertsitatean eta Barcelonako unibertsitatean da. Ikerketako zientzia tekniko Cambridgeko saria jaso zuen 1988an. Teknologi eta zientzia Xavier Maria de Nobel 1998 urtean. Ikerketako Euskadi saria 1997 urtean. Fisikako Max Planck saria 1998 urtean. Blas Cabrera ikerketa sari nazionala 2000 urtean.